Eguneko une batean, metro bateko altuera duen makila baten itzala 0,3 metrokoa da. Egin taula bat, une horretan zenbait gauzak duten itzalaren luzera altueraren mende adierazteko. Eta idatze funtzioa eta adierazi. Hau da, une konkretu batian, hau baldin bada lurra, eta hemen baldin badaukau metro bateko makila, esaten digute, momentu batian, honek proiektatzen duen itzala, hau da, distantzia hau, 0,3 metrokoa dela. Noski, jarriko bagenu, makil luzeago bat, momentu hartan proiektatuko luken itzala haundigoa izango litzateke, baino proportzioa mantenduko litzateke. Zeta angelu hau, alfa, eta hau, alfa, berdina izango litzateke momentu konkretu batian. Eguzkiaren altuera berdina delako. Hau da, bat, zati, 0,3 proportzioa zatiketa mantendu egin beharko litzaiguke beti. Beraz, taula betetzeko balio batzu jarriko ditugu, kontutan hartuta X dela makilaren edo objektuaren altuera eta Y dela itzala. Hau da, hemen jarriko dugu altuera, gero egiten dugunean adierazpen grafikoa, altuera eta I ardatzean itzala. Jar ditzagun zenbait altuera, adibidez 0, 0,5, ez jartzeko beti zenbaki osoak, 1, 1,5, 2, ikusten dezuek egikuntza 0,5koa jarriko etela, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5 eta 5. Beraz, hau da altuera. Altuera eta unitate metroa. I izango da itzala. Itzala ere metrotan. Altuera 0 duen objektu bat kokatzen badugu, noski, itzala izango da 0, ez du itzelik ematen. 0,5 metro neurtzen duen objektu bat jarriko bagenu, itzala kalkulatzeko jakinda proportzio hau bete behar dela, egingo genuke berdin 0,5 zati X. Konturatu, proportzio hauetan, goikoa 1 eta 0,5 altuera dira, eta bekoak dira itzalak. Hemendik aterako litzaiguke 1 bider X berdin 0,3 bider 0,5. Orduan X izango litzateke 0,15. Eta kaso guztietan egingo genuke gauza berdine. 0,15 itzala. 1 denean luzera, ja badakigu 0,3, hau da, eman diguten datua hain zuzen ere, berriro ingoet beste datu batekin, altuera 1,5 balitz, itzala X, hemendik lortuko genuke X berdin, 1,5 bider 0,3.
Eta hau da 0,55. Bi denean, itzala da 0,6, 2,5 altuerari dagokio 0,75 metroko itzala, 3 0,9, 3,5 1,05, lau 1,2, 4,5 1,35, eta 5 1,5. Beraz, taula osatuta daukau. Eta hau zen egiten ziguten lehenbiziko galdera. Eskatzen digute idazteko funtzioa eta adierazteko, hau da. Adierazpen grafikoa egitea eta adierazpen algebraikoa. Az gaitezen adierazpen grafikoarekin. Hartuko ditugu 2 puntu, errexenak adibidez. 0,0 puntua, hauxe da, eta hurrengoa izan daiteke bat 0,3 adibidez, zerbait jo hartuko dut, bi 0,6, hau da, x2, i 0,6. Horrelako funtzioa izango da, gutxi gora bera. Horren adierazpen grafikoa. Adierazpen algebraikoa ateratzeko, dakigunez funtzioa da i berdin mx gehi n. N da ordenatu jatorrian. Eta ikusten dugunez, pasatzen da 0,0 puntuan. Hau da, x 0 denean, i da 0. Hau da, ordenatua jatorrian 0 da. Berez, funtzioaren adierazpen algebraikoa badakigu behintzat izango dela horrela, i berdin mx. Egin behar duguna da m kalkulatu. Malda, aurreko bideo baten bezala ondorengo egingo dugu. Sortuko dugu hiruki bat, eman dezagun hauxe. Baina berdin izango litzateke edozein beste hirukia sortzearekin. M da distantzia hau zati distantzia hau. Distantzia vertikala, fijatzen batzate gaude x laudenean, eta x laudenean distantzia da 1,2, hau da ordenatua. Zati distantzia hau, eta noski distantzia hau da lau, beraz m izango litzateke 1,2 zati lau 0,3. Beraz, funtzio honen adierazpen algebraikoa da i berdin 0,3 x. Baieztatzeko GeoGebraren bitartez irudikatuko dugu. Ez da beharrezkoa, baina hemen daukagu i berdin 0,3 bidar x. Eta hau izango litzateke funtzioaren adierazpen algebraikoa.